Udalak kentzen dituen kartelak eta kentze hori kritikatu, eta oker ez naiz, hola, muñeko bat zan aurrenengo marrazkia, ezta? Zapata handi batzuekin, eta paretaren ondoan zegoen benetako larrosa gorri batu zaitezuna. Oker ez naiz, ala zan, ezta? Hurrengo gunean, ez da zuten pintura marroiz, eta horrela, ja, uste zerdi, zema denbora. Jarraitzen du, margoa egiten dute, marrazkiak, oso gauza politak, egutegi bat ere atera zuten, aurten, 12 argazkirekin, baina, berriz ere, hurrengo egunean, pintura marroiz, sigera alegrio balitz. Ez taltzen dute. Orduan, zuek, datozen 6 hilabetetan, marrazkia egin behar dezuten azean. Zer egingo zeniokete marrazkia, zer marraztuko zenukete? Ez da erresa marrazkion bat, betirako geratetin. Libre nahi degu adierazi, libre nahi degu hitzekin. Nik dena marroiz pintauko nuke, ta gero firma bat egin, ea kolorez estaltzen duten, edo uzten duten berdin. Baina zedozer pintatze hutsa, maia obedegu benga, tanik Manolo urbi eta hor, jartzen dut guztiz irten da, eta azpian bakarrik eta libre badoa leyenda, okerrezpa naiz lehen egin eta borratu egin zuten da. Niretzat bere etorriko da, hau pintatzeko sasoia, badot ideia eta kontatzeko onan nire arrazoia. Udaletxeko langile batan margoztuz beatagoia, ta bere ahotik bokadillo bat esanaz hau da marroia. Nik ez daukat ez langilerik, ta ez personarik dendan. Hor Jon Maiaren erretratu bat, alaxe daukat zerrendan. Fijatu gure Zumaiako mito, ta Zumaiako leyendan, ea hemen gero iborratzen, zein Kristo atrebitzen da.
edo mezu berri zaharra. Kale xierria zurekin ura izan zen izarra. Estrategia hori dago ispiluan aurrean jarri beharra. Borratze alduten idatzi ezkero, jainkua eta lege zaharra. Horma aurrean ipini naiz ni neure asmoz eta planez. Esaldi soil bat pintatuko dut neure brotxa eta lanabez. Gora Zumaiko alkate jauna, letra larri eta letra beltz. Eta orduan ikusiko da, borratzen dutena